Bikotekide bat? Beinat. Bukari bat? Dana txarrak. Azkantoi bat? Atanon. Partida bat? Ba, igual, Atanon joginen kontra buruzburu 2019 jokautako partidu hori. Momentu onena? Ez da bat beste baino, uste momentu on asko eta txar asko ondila. Txarrenak? Lehengo azteko egunek nahiko gorrak izan ziren. Idolo bat, ukizu, pilota gienak dian, ez? Irujo. Zer eman dizu pilotak? Gauza asko, gauza asko. Disiplina, bizikalidade ehar bat, eta bueno, arro sentitzeko medio bat izan denez. Kendu, zin dizu. Bueno, denbora asko, osasunan zati handi bate bai, eta bueno, hortxe da balantzea. Pilota gizan ez bazina, izango zinen? Ba, ez da egit izango nitzeken. Pilota profesional daukan onena. Deno esan dizu, amistadiak eta... Bai, nik uste te... Ba, harremanak, lagunen arteko harremanak. Txarrena. Autoexigentzie eta rivalidade kompetizio hori. Ametxik badakazu goen ikan iteko? Bai, pelotaz kanpo asko dauzket. Eta damurik, Iker? Ez, damurik ez, aldatzeko gauza asko bai. Ezagune izateak arazoak egin dizkizu? Arazok ez. Zaletasunen bat? Mendizaletasune. Bizitzeko leku bat? Arama. Eta oporretako? Eta egit, oen dik ez nahizun toki askota. Eta parrandakako? Ba, etxe mizelago egin unez, hortizik. Janari bat? Txuletea. Eta edari bat? Txardoa. Eta kanta bat? Bon Marleyn, Kultxupilof.